Gaur egun, lau haizetara zabaltzen ari da eta toki desberdinetatik iristen zaigu etxe bizitzarekin eskaintza arazo bat daukagula eta hori erabiltzen da ondoren justifikatzeko etxe bizitza gehiago eraiki behar direla, etxe bizitza askoz gehiago eraikitzea beharrezkoa dela. Baina iruditzen zaigu etxe bizitza gehiago eraikitzen badira joku arauak aldatu gabe, horrek ez duela inondik inora etxe bizitzarekin daukagun arazoa konponduko. Uste dugu beharrezkoa dela merkatua interbenitzea eta joku arauak aldatzea eraginkorki bestela eraikiko diren etxe bizitzak, batez ere etxe bizitza libreak izango direlako eta etxe bizitza libre horiek ez dutelako gaur egun etxe bizitza eskaria osatzen duten eta etxe bizitza beharra duten horien beharra asetuko. Etxe bizitza horiek joango direlako jadanik etxe bizitza gehiago dituzten herritarrengana, funts putrengana edo eta bestelako inbersorengana. Eta iruditzen zaigu beraz alde batetik joku arauak aldatu behar direla eta hori lehentasun bat izan behar dela eta beste alde batetik eta paraleloan alokairuko babes publikoko etxe bizitza parkea handitzen ahalegin askoz handiagoa egin behar duela instituzio publikoek. Bueno, Zumaian etxe bizitzak planteatzaigun arazoei aurre egiteko plan oso bat garatu deu eta pausoak ematen gabiltza honei buelta emateko. Neurri nagusienetakoak dia alokairuko parke publikoa handitzea, hortako plan orokorrian doazen jarduketa batzuk daude, adibidez Aita Mari Puntanuetakoa 150 alokairuko etxe bizitza publiko eraikitzeko. Horrez gain, Zumaian dauden 400 etxe bizitza utz mobilizatzeko neurriak hartzen gabiltza, ea horiek ere merkatura ateatzeko gaigean. Eta horrez gain, etxe bizitza turistikoen mugak eta kontrola ere bermatzeko legedi arau subsidiarioen aldaketa bat aurrera eraman genuen. Horrek nahiko emaitza positiboak eman ditu baina arte eta ikusiko dugu nola garatzen den, herri turistiko baten azkenean oso garrantzitsua zalako etxe bizitza guztiak, alditugun guztiak, bestia herritarren bizigunerako. Bueno, guzti hau etxe bizitza bulegotikan hartatzen da eta baita herritarren harrera eta laguntza ere etxe bizitzan inguruan daskaten zalantza eta beharretarako. Eta esan bezala gu lerro pila bat ikutzen nahi gai, iruditzen zaigulako guztitatik antira berdala ea nola lortze duen egoera honei buelta ematia, baina udalak egiten duen esfuertzua ez da nahikoa, honek erroko aldaketa bat behar du eta instituzio guztien kolaborazio bat bestela hankamotz gehatzen zaigu iten egean lan guztia.